Ongi etorri guztioi. Lehen ostiralean egin genuen Udako Euskal Unibertsitateko udako ikastaroen hasierako jardunaldia, hau da lehenengo ikastaro jardunaldia. Ongi etorri Iruñara, ongi etorri Udako Euskal Unibertsitatearen izenean. Nire lehenengo aurkezpen honetan nik 3 gauza markatu nahi ditut. Lehenengoa, UEUk apostu egiten duela presentzialitatearen alde. Momentu hontan, Mariluz Estebanek esaten duen bezala, presentzialitatea politikoa da. Argi daukagu, harreman presentzial honetatik komunikazioa osoagoa dela, elkarrekintza beteagoa, gure ikastaroetan, presentzialitate honetan, irakasle eta ikasle paperak lausotu egiten direla eta ikasle bihurtzen da irakasle eta irakasle ikasle ere, badakigu trukerako, elkar trukerako eta gogoetarako plano berezia dela hau. Horregatik antolatzen dugu hau, honela presentzialean eta horrela leiho guztiak zabalik, distantziak markatuta eta bar, presentzialen egiten dugu, emaitza onak lortu nahi ditugulako. Azpimarratu nahi dudan bigarren puntua da kontestualizatea, kontestuan jartzea. Ikastaro hau Udako Euskal Unibertsitateko jarduerarekin. Udako Euskal Unibertsitatean landu du gai hau, euskalgintza eta ekonomia soziala, eta orain bertanik egon gara ikusten, inguma eder horretan, bilatu dugu ekonomia soziala eta azalgutu zaizkigu 21 ikastaro, liburu, artikulu eta bar. Bilatu dugu gizarte ekonomia eta azaldu zaizkigu beste 22. Horien artean 4 liburu. Ez da lehenengo aldiz honetaz hitz egiten dela. 1975an bazegoen liburu bat gizarte ekonomia aritzen zana, ekologia eta ez dakiz zer, gero beste liburu dut azaltzen da 2001an eta hirugarrena 2010an. Ekonomia sozialari buruz daukagun lehenengo liburua 2004koa dela. Orduan, bagoaz, 2021an beste urraz bat egiten dugu jardunaldi honekin. Eta jardunaldi hau ere lotuta dago Udako ikastaroekin. Udako ikastaroan dauzkagu 23 ikastaro. Eta horietatik 5 dira jardunaldi. Bat hizkuntzalariekin, beste bat dokumentalistekin, baina beste 3 lotuta ikusten ditut nik. Lehen ostiralean ikusi genuen herrigintza eta akademia. Herrigintzatik akademiara eta akademiatik herrigintzara. Hor, gogoeta politak egon ziren, eta adibide onak praktikan eramateko ekonomia herrigintzara, unibertsitatera, eta baita teorizazio mailan ere gauza politak esan zituen Ekai Txapartegik, eta Ekai Txapartegik aipatzen zituen 4 familia egon direla gure historia hurbilean euskara eta herrigintza, euskara eta akademia lantzeko. Polita izan zen, definitzen zituela Jose Azurmendiren liburu batekin azaltzen zuen horietako bakoitza, eta horietako bakoitzan jartzen zuela persona bat. Aipatzen zuen Txillardegi, Santa Maria, Arizmendiarreta eta Gandiaga. Hor bazegoen berarentzat gure lan hildo hau lantzeko, Arizmendiarreta, ekonomiaren inguruan, ekonomia interesa, ekonomia soziala, badaukala zer ikusirik ere Euskal Unibertsitate sortzeko prozesu honetan. Baina lotu nahi dut ere, jakin jardunaldiarekin. Hori izango da, Udako ikastaroen azken jardunaldia, uztailaren 15 eta 16an, Usurbilen, eta gaia izango da krisi klimatikoa, krisi soziala, eta desaskuntzaz hitz egingo da hortan.
ona da ikustea UEU modu dinamikoan gizarteratzen dituela gaiak benetako kezka direnak gizartean eta lantzen ditugula akademiatik metodo zientifiko unibertsitateekin eztabaidarekin gogoeta eginez. Horregatik oso gustora gaude. Hori izan da, horrela kokatuta jardunaldi hau, nik bukatzeko 3. puntua eskerrak emotea. Eskerrak emotea, Gezki institutuari, Gezki ikerketa taldeari, kontseiluari, eta honen atzetik ibili zareten antolatzaile nagusiei badakit ibili zaretela, Aitor, Enekoitz, baita unai ere ibili dala fuerte, zuei esker eta UEUko langilei ere. Lehenko ostiralean ere azpimarratzen genuen, etorri gara deno 9:30, dana prest, baina matrikulazio kontua eta hau dana prestatzea eta bar, ikaragarria da. Nik uste dut baldintza egokia dauzkagula gogoeta horri patxadaz egiteko. Mila esker guztioi. Eta orain hemen mailan ezaguna gara danok, Aitor Bengoetxeari emango diotitza. Hor daukazu edo. Bai, eskerrik asko. Aitor Bengoetxea, Gezki Instituto, Gezki ikerketa taldearen dinamizatzaile nagusia da bera. Bai, eskerrik asko, Kepa. Bueno, egunon guztiei, hitz gutxi batzuk, lehenik eta behin postasuna adierazteko ekitaldi honen inguruan, gaur elkartzen ditugun bi elementu horien artean, ekonomia soziala eta euskalgintza, formalki gatoz bi alde horietatik, ekonomia sozialetik, Gezki institutokok, baina baita ere euskalgintzan ari garain bat, gure instituto honetan, gizarte ekonomia edo ekonomia soziala aritzen gera ikerketan eta irakaskuntzan, gera 25 bat kide, gutxi gora bera erdi bana ekonomilariak eta juristak, eta orduan, aspalditik geneukan mai gainean gure gogoeta hasten zanak konstatazio batetik hain zuzen ere euskalgintzako hainbat eta hainbat eragilek ia denak erabiltzen zituztela beraien ekonomi geruza nolabait zala gizarte ekonomiakoa, ezta? Hori, esaten dudan bezala, etzan balorazio bat, konstatazio bat baizik, ezta? Euskalgintzan aurkitzen ditugu, fundazioak, elkarteak, kooperatibak, lan sozietateak, gainera ez bakarrik gizarte ekonomia, baizik eta gizarte ekonomiako figura desberdinak, ez? Bueno, orduan horrek, eramaten gintuen urrengo galderara zen, zergatik, zergatik gizarte ekonomiak zergatik euskalgintzako agentek aukeratzen dituzte gizarte ekonomiako formula desberdinak, beraien euskalgintza, beraien ekimena, aurrera eramateko ikuspegi ekonomikotik, ezta? Ekonomikotik eta baita ere juridikotik ekimenen forma juridikoa aukeratzerakoan, ezta? Bueno, ikusten genuen, azkenean, gizarte ekonomiaren idea nagusia izan da, publiko eta pribatuen artean hor sortzen den hirugarren aukera bat edo nolabait, ikusten genuen nabarmena zan, euskalgintza izanik funtsean herri ekimena edo gizarte ekimena, ez zuela ondo enkajatzen sektore pribatu ortodoxoan, irabazi asmoak bultzatzen duen sektore pribatuan ez zuela ondo enkajatzen, hain zuzen ere bere helburu nagusia izanik soziala euskalgintza, eta baita ere ez zuela ondo enkajatzen, guztiz ondo enkajatzen sektore publikoan, gehiago arrazoi politikoen gaitik, ezta? Esan nahi dut, euskalgintzako ekimen bat aurrera eramaten bada, eta bere asmoa baldin bada Euskal Herri osoa besarkatzea, une honetan geruza publiko batekin
ezin da. Euskal Herriak ez dauka aitorpen juridiko, Euskal Herri osoak bere osotasunan ez dauka aitorpen juridiko publiko bat, une honetan, beraz, geruza publiko bat Euskal Herri osoko ekimen batean ezinezkoa da. Orduan, nahiko nabarmena zen, ondo enkagatzen zuela, maila teoriko horretan, herri ekimen bat aurrera eramateko gizarte ekonomiak, ezta? Eta planteatzen genuen, bide hori jorratzea, interesgarri iruditzen zitzaigun, eta gainera, askotan landu gabeko ikuspegia, ezta? Euskalgintzaren muina noski da, euskararen sustapena, hor dago hizkuntza bera, eta herri izaera, eta identidadea, eta kultura. Aldiz, ekonomi ikuspegitik, euskalgintzako agentek ekonomi ikuspegitik, zer motako geruza ekonomiko edo ekimen ekonomikoa diren, ikusten genuen hori ez dela inbeste aztertu, ez dela inbeste landu. Eta horrek animatu gintuen antolatzera duela 2 urte jardunaldi bat UEUn bertan eta gaur hau bera. Duela 2 urte egin genuen kooperatibak, ikastolak eta kooperatibak bi elementu horiek uztartu genituen, uste dugu aberasgarria izan zela ekitaldi hori, egin genuen ariketa bat 7 printzipio kooperatibo unibertsalak jarri mahai gainean eta ikastolei eskatu bakoitzaren inguruan erretratatzeko nolabait, ezta? Euskalgintzak nola praktikatzen duten 7 printzipio kooperatiboen artean banan eskatu genien eta egin genuen. Orduan, gero pentsatu genuen jauzi bat egitea ikastoletatik euskalgintzara eta kooperatibismotik gizarte ekonomiara. Eta puzleak oso ondo enkajatzen zigun, esan bezala gizarte ekonomiako eragile iaia guztiak, euskalgintzako eragile iaia guztiak gizarte ekonomiako formulak dituztelako, eta ideia horrek ekarri gaitu nolabait gaurko ekitaldi honetara, ezta? Orduan, guretzat, oso pozgarria da, Kepak eskerrak eman ditu, kasu honetan, ekimen hau josi dute batez ere, Iker Salaberriak, Unai del Burgok eta Ekoitzetxe Zarretak, eskerrak bereziki Iruroi, eta bukatu nahi dut, esan dut oantxe, euskalgintza trinkotzen duen, edo euskalgintza komunean duen ikuspegi ekonomiko hori gutxi landu dela, gizarte ekonomiak baita ere batutzen du, nolabait elkartzen du euskalgintza, hori gutxi landu da, baina oraindik gutxiago landu den beste elementua jarri nahiko nuke mahai gainean, eta da, gaurko idea nagusia izanik, eta gaurko jardunaldiaren leloan ere hori dago, gizarte ekonomia euskalgintzari laguntzeko tresna bezala, edo gizarte ekonomia euskalgintza garatzeko lanabes bezala, baina baita ere buelta eman nahi nion norabide horri, hain zuzen ere euskalgintzak baita ere laguntzen dio eta elikatzen du gizarte ekonomia. Euskalgintzak laguntzen dio euskal gizarte ekonomiari. Guri gizarte ekonomiaren ikuspegitik laguntzen digu baita ere Euskal Herria mapan kokatzen. Gaudenean adibidez kooperatibismoari buruzko topagune zabal batean, baudela gutxi gertatu zitzaigun, mundu mailakoa, adibidez, oso ondo datorkigu aipatzea adibide bezala, eta ez nola nahiko adibide, Europako kooperatibak, Europa mailako kooperatibak, Europako estatu bat, baina gehiagotan implantatua duen kooperatibak, momentu honetan bakarrik 12 inguru dago, eta Europako kooperatiba sortzeko aukera zabaldu zen 2003an. Ia 20 urtetan sortu dira 12 inguru bakarrik. Eta bat da Euskal Herriko ikastolak kooperatiba. Esan nahi dut, euskalgintzaren dinamika horrek gizarte ekonomia bezala guri ere laguntzen digu, ditugulako bertan adibide oso onak eta erreferentzialak, ezta? Beraz, euskalgintzak gizarte ekonomiak balio baldin badu elikatzeko euskalgintza, baita ere euskalgintzak balio du elikatzeko eta bultzatzeko euskal gizarte ekonomia, bai? Eta bukatzeko, hasien izen moduan, esatea, guretzat oso pozgarria dela hau, euskalgintza eta gizarte ekonomiaren artean, nahiko nuke jardunaldi honek laguntzeko
euskalgintza eta gizarte ekonomiaren artean zubi hori sendotzen, bi norabidetako zubia izan dadila, bi norabidetakoa aipatzen nuen ideiaren hildotik, eta horretan lagundu nahiko genuke, bai? Zubi hori sendotu eta zubi horretako trafikoa suspertzen euskalgintza eta gizarte ekonomiak elkar laguntzeko nolabait, bai? Mi esker guztiei. Hanka bada gizarte ekonomia, beste hanka da euskalgintza. Eta gurekin daukagu euskalgintzaren kontseiluko Paul Bilbao. Egun guztioi eta mi esker gaur hona bertaratzeagatik. Lehenik eta behin nola ez, zorionak UEuri. Beste urte batez, euskaraz biziren komunitateari alako ikastorak eskaintzeagatik, ez? Pandemia, aurten ere komunitatea sendotzeko, trinkotzeko eta aberasteko egin diguzuen eskaintzaren gatik, eskerrik asko. Eta zorionak ematetik, eskerrak ematera, gaizkiri, bidaia honetan bidaide izateko aukera eskaini diguzuelako, eta zuekin ikasten usteagatik. Dute, elkarren gandik ikasi dugula, baina guretzat bai aukera izan da zuekin ikasteko. Aipatu du Xabierrek, eta egia da ez, euskalgintza baduela, ekonomia sozialaren nolabait berezko ezaugarri ez, genean euskalgintzatik sortzen ditugun ondasunak edo proiektuak pertsonen beharrak asetzeko diela. Gure kasuan gainera, egoera gutxituan dagoen hizkuntza komunitate bati beharrak asetzekoak. Eta horrexegatik hori ere aipatu da, gainditzen dugu publiko-pribatu dikotomia hori, ez? Beste esparru batean kokatzen dugu euskalgintza. Eta agian hori da bere ezaugarri nagusietako bat, ezta? Eta horregatik ere badugu berezkoa gure izaera komunitarioa. Egia da, gaurko topaketen helburua ez dela horren beste gurea berezkoa izan daiteken ezaugarri horretaz gehiagitz egitea, edo hori berrestea baizik eta nik uste dut hori da gaurko jardunaldiek, egin dezaketen ekarpena, barrunazko begirada bat lantzea ekarriko dutela jardunaldiek. Gure antolaketa ereduen inguruan gogoeta egitea, praktikak partekatzea, praktikaneko desberdinak bai eremuen aldetik, bai izaen aldetik izango dela, eta nola ez, balio dezala honek ere aurrerantzean, sor litezkeen ekimene bateratuik begira, nola baiteko ernamuina izatea. Kontseiluaren ere esploratzeko eremua da honakoa, eta guretzat ere oso baliagarria izango da gure erronkei aurre egiteko ekonomia sozialaren tresnak identifikatzea. Gaina kontseilua hitz egiten da, ez bakarrik kontseilua erakunde bezala, baizik eta parte hartuko duten eragile gehienak ere bazkide ditugu, orduan kontseilua beranitasun horretan horretarako izan daitezke baliagarriak, edo izango dira baliagarriak gaurko jardunaldiak. Amaitzeko, badakizue, orain dela bilaste, kontseiluak hildo berri bat, fase berri batekin zion, orduan esaten genuen batu zaldatu, alako filosofia batekin hasi garela lanean. Esaten genuen, gizarte kohesionatu, justu eta berdinzalea lortzeko nahitaezkoa dela hizkuntza politiketan modu bateratua jokatzea eta hizkuntza erdigunera ekartzea. Eta iruditzen zaitonek, trabentzia bada ere, badakan nolabaiteko antzekotasunik, ez da, nik ez duarako zalantzarik hori euskara ardatz izango duen gizarte kohesionatu, justu eta berdinzali horrek nahitaezkoa izango duela ekonomia soziala, horre beste izen ondo jar diezaiokegu, ekonomia soziala eraldatzailea, beste ardaz bat izatea. Eta horre euskalgintzak badu zer esan eta noski badugu zer egin. Hortuaz, balio dezala gaurko jardunaldiak elkarrekinez batu aldatzeko, alegia eraldatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Paul, eta bai argi dago batu aldatu aplikatu daitekela oso ondo. Eskerrik asko, eta besterik gabe pasatzen gara ja programarekin aurrera, eta 10:00 daukagu beste hitzaldi bat, venga.
tokiak, zelik zertzeken. Baina, demostratu kontaktuz ez dela gertatzen, ez? Denbora kontrolatzen nahi zu? Ba, alkate, Bai. hartu daukatu, eratxita daukatu zen. Nik ero eskatuko izut, kontrolatzeko, nirea, bale? Egunon, guztioi, entzuten da? Ekonomia sozialaren tresnak euskalgintzaren erronken aurrean. Ekonomia sozialaren norabidea euskalgintzaren bidegurutzetan. Provokazio hutsa da, aitortuko didazue nolabait hasi behar eta termino hauetan hastea. Nik Euskadin rock'n'rollak ez duela dirurik emanen esaten hasi nahi nuen. Baina adorea falta. Eta erronkez eta tresnez aritu behar. Euskalgintzaren erronkez zer ote dakigu ba gezkiko kideok. Eta ekonomia sozialarena salbamendurako taula bat ote da ba euskalgintzarentzat. Barkatuko diguzue berriz gure torpezia. Eta hala ere, hain gaizki hasita ere, zer nolako harrera beroa jaso dugun zue guztien aldetik. Nolako prestutasuna eta animoa sumatu dugun zuei egindako gonbite deien erantzunetan. Gaia agian guk aurreikusi baino gertukoago duzuen seinale. Asmatu ote dugu ba, zuetariko asko eta askoren burutan zegoen ideia bat mahai gaineratzen. Jardunaldi hau irudikatzen hasi ginenean, abia puntuko intuizio batek bultzatzen gituen. Ekonomia soziala eta euskalgintza, euskalgintza eta ekonomia soziala, hain gertu eta hain urrun, posible alda. Ekonomia sozialaz jardutean nor oroitzen da, euskeraren biziraupena eta biziberritzea helburu, herri honetan abian jarritako ehundaka eta ehundaka ekimenez. Eta alde erantzira ere, euskalgintzak inoiz sentitu aldu bere identitate ikur gisa ekonomia sozialeko ekimen izatearena. Inoiz galde egin ote dio bere buruari, berak eusten duen jarduera ekonomikoa ekonomia sozialekoa ote den. Hobe genuke agian bideari hasieratik berrekitea berriz. Ekonomia sozialaren norabideaz eta euskalgintzaren erronkez baino jardun dezagun ba bi hoiek egindako bideen gurutzaketez, bat egin duten unez, elkar topatu duten okazioez. Pentsatzen jarri orduko zenbaezinak dira kasi bat egite horiek. Zenbat euskera, kultur eta hizkuntza ekimen izan dira lagunduak herri edo eskualde mailako kooperatiben aldetik. Zenbat kooperatiba izan dira halaber aitzindari lan mundua euskalduntzeko estrategien aplikazioan. Zenbat eta zenbatean eutsi diete garaizailei kooperatibek elkar harturik, eta zenbatean aritzen zarete horrela euskalgintzako eragileak. Eta elkartez zer esan? Ba alda euskalgintza osoan enpresa bakar bat, elkarte bat izaten hasi ez dena. Intuizioak utxik egiten espadigu, elkarren oso gertuko esperientziak izan direla esan behar genuke aurrena. Baina nola liteke orduan, elkarren gandik horren gertu izanik, elkarri bizkar emanda aritzea. Utzidazue ausardia handia espada, lehen hipotesi bat mai gaineratzen. Ez da bai izango, hizkuntza ezberdinetan hitz egiten dugula euskalgintza eta ekonomia sozialako eragileek. Gaur arte bederen. Euskalgintzak euskeraz diarduela esan da, ez dut deskubrimendu kolosalik egingo biztan denez. Maialenek ordea, euskeraz egitetik, euskeratik egitera gonbidatu gintuen. Zerbaitegitik esan izango zuen. Ekonomia sozialak berriz guk baino
guk nahi baino gutxiagotan egin izan du eta egiten du oraindik ere euskeraz, dana esan behar bada. Tira, ekonomia sozialaren baitan ahots asko eta askotarikoak direla ere aitortu behar genuke lehenik. Baina askotariko ahots horiek bat egitea lortu dute nolabait, oinarrizko sinfonia edo letra batean. Pertsonak eta komunitateak ekimen ekonomikoen erdigunean jarri nahi izan dituen proposamena da ekonomia sozialarena ezer izatekotan. Euskal Herriko ekonomia sozialaren kontakizuna oso loturik agertzen zaigu kooperatibismoari. Bereziki azken mende erdi pasatxoan arrasateko mugimenduak gorpuztu duen finantza, industria eta zerbitzuen sektoreko esperientziari. Baina gureak dira oro bat, jendarteak integratzen asmatu ez eta egoerarik zaurgarrienak bizi dituzten pertsonak ahalduntzeko abian jarritako laneratze enpresa edo enplegu babestuko ekimenak ere. Mozkin asmorik gabekoak gehienak. Badira gainera elkarte eta fundazio milaka batzuk ere gure herrian, milaka batzuk esan dut. Elkartegintzaren paradisua baita gure herri hau. Hainbeste ze erregistroak berak ere ez daki horietako zenbat dauden bizirik eta zenbat hilik. Mutualitatez eta arrantzalen kofradiez ahaztu gabe, noski inork arrantzarik egin nahi balu ur horietan. Izaera juridiko ezberdinak har ditzakete ekonomia sozialeko eragilek, baina funtsean partekaturiko balio definitu batzuk bereizten dituzte bestelako kapital enpresetatik. Finean zertaz dihardugu. Lehenik, pertsonak eta helburu sozialak kapital pilaketaren aurretik lehenesten dituzten ekimen kolektiboez ari gara. Ideia bikoitza ari gara uztartzen, argi gerabedi, pertsonak eta beren duintasuna erdigunean jartzen duten ekimen kolektiboak. Taldetasuna eta norbanakoaren arteko oreka osasungarri bat helburu dutenak. Bigarren, ekoizpen eta kontsumo komunitatez ari gara. Elkartasun eta berdintasun mekanismo landuen bitartez indarturiko komunitatez. Eta komunitate horiek beren ingurune eta herriarekiko agertzen duten konpromisoaz. Derrigorrezko konpromisoaz, ez borondate hutsean oinarriturikoaz. Pertsonak edo helburu sozialak erdigunean jarri, komunitateak sendotu eta ahaldunduz. Horrela mintzo da ekonomia soziala bere buruaz. Eta izan da berau enplegu sortzaile eta modu horretan aukera emaile. Eta izan da bide beretik aberastasun sortzaile eta aberastasun banatzaile. Eta modu horretan aukera berdintzaile. Eta izan dira horiek beren xumean lankidetza eta demokrazia eskolak ere. Beren aurrerapen eta irakaspen handiekin, baina baita beren desbideratze are handiagoekin ere. Izan direlako ere bide mortuetara heldu diren zenbait, eta saiakera horretan hilik edo guztiz itxura aldaturik geratu diren beste zenbait ere. Izan direnez, herri mugimendu edo elkartegintza logikatik abiatu, eta merkatuak irentsita edo estatuak bere eginda, kasi indargabetuak geratu diren ekimenak ere. Denetik dagoela gurean. Baina badira halaber, azken urtetan herri honek duen lankidetzaren lur ongarritutik sorturiko esperientzia gazteak, eraberritzaileak, eraldatzaileak. Ekonomia soziala merkatu logikak irenste bidean zela salatu eta bizitza jarri dutenak erdigunean, bide gurutzearen erdi-erdian. Kooperatibismo zaharrak ebatzi nahi zuen dilema ez hain zaharrura, lana versus kapitalarena, kapitala versus bizitza terminoetan bir formulatzen asmatu dutenak, ur berria dakarten olatuak. Eskatu digutenak gure eguneroko praktiken gaineko ardura har dezagun, horiek berrikusi eta gizarte eraldaketaren lorratzean jartzeko. Eta bide horretan laguntzeko kudeaketa erramienta konkretuak garatu dituztenak. Ekonomia sozialeko eragileen eginkizun politikoa berrindartu nahi dutenak. Enpresak antolatzeko bestelako moduak proposatzeaz harago, jendarte eredu berri baten ernamuin izan nahi duten praktika konkretuak plazaratu dituztenak.
Ekonomia sozial eta solidarioa edo eraldatzailea izendapenak hartuta, kezka, erronka eta kontakizun berrituak agertu zaizkigu azken 10-15 urteetan. Eta hor gaude. Bide gurutzean, seinalei errotulu berria jarri eta lehen pausoak ematen, pauso baldarrez, baina txerrik itxarraga. Euskalgintzak ordea nola hitz egiten du ba euskeraz eta euskaratik. Topagunez diarduzue, hizkuntza eskubideez, arnasgunez, euskaldunez, hezkuntza eraldatzaileaz, kulturgintzaz, auzolanaz, balioen transmisioaz, berrikuntza sozialaz, komunitateaz, plaza berreskuratzeaz, euskarari puzka aritzeaz, hegoaldeko uzta, euskeraz egituratutiko proiektu eraldatzaileak sustatzeaz mendebaldeko faktoria. Egun apur batean. Itzultzailerik balda zuen artean. Kontakizun horiek ekonomia sozialaren itzulpengintza zerbitzutik pasaz gero, zein litzateke geratuko litzaigun testua. Hizkuntzaren biziberritzea helburu nagusi edo ia bakar duten ekimenok, ez aldute ba pertsona eta helburu soziala kapital pilaketaren aurretik lehen esten. Jakina, rock'n'rollak ez duela dirurik ematen esaten hasi nahi nuela abisatu dizuet eta horretaran entorren. Euskal hizkuntz komunitatea txikia baita merkatu globalen garaian, ez gara, ez high-tech, ez fintech, ez foodtech, baina komunitatea gara. Komunitate errotua, sentitua, irudikatua eta engaiatua. Eta komunitateren beharrak asetzea gailentzen zaigu beti merkatu kuotak handitzearen aurretik. Esan gabe doa, euskalgintzako ekimen ekonomiko guztien erroan, euskararen aldeko gizarte mugimendu antolatua dagoela beti. Eta esan beharrik ez dago, hortik datorrenak, lezioa, ikasita dakarrela, konpromisoaz, lan militanteaz, kolektiboki pentsatzeaz eta antolatzeaz, elkartasuna sustatzeaz. Esan gabe ere, agerikoa baita, ekonomia mota honen helburu nagusia ez dela mozkin asmoa. Ezpada galera asmorik gabekoa izatea, alden kasu guztietan behintzat. Baina egon beste apur batez, eta esan gabeko hiek esaten hasiko bagina, eta rock'n'rollak azkenean dirurik emango balu. Utzi dazue bigarren eta azken atrebentzia batekin amaitzen nire hitzartzea. Eta ekonomia sozialarenak diren errelatoak, legitimazio diskurtsoak, baliatuko bagenitu euskalgintzaren ekimen ekonomikoei zentzu berritua emateko. Eta hori eginez, zentzu berri bat emango bagenio ekonomia sozialari berari ere. Dena ez dira hitzak ordea, ekintzek halako pisua duten herri honetan. Euskalgintzak berezkoa du zen ekintzailea, zen berritzailea. Eta ekimen berriok ekonomia sozialeko formulen bitartez antolatuko bagenitu, areago oraindik, ekonomia sozialarenak diren interkooperazio logiken bitartez ureztatu eta indartuko bagenitu. Euskalgintzaren baitako merkatu sozial moduko bat lehen etxiz, elkarri alik eta gehien erosi eta salduko bagenio, eta gainera lankidetza honen izaera politikoan indarregin. Eta uztartuko bagenu euskalgintza ekonomia sozialarekin, beronen baitan erreferentziazkoak diren egitasmo ezberdinekin. Dela energia berriztagarrien ekoizpen eta banaketarako kooperatibetako kide eginez, edo gure aurrezki eta inbertsio almena finantza etikoetara bideratuz, gure elikadura premiak ekoizpen agroekologikoari lotuz, edo zaurgarritasun egoera larrienean diren kolektiboak ahalduntzeko lan egitasmoak eskainiz. Euskalgintza subjektu aktiboa balitz bere jardute esparru ezberdinetan, herritar ororen integrazioa ahalduntzea eta burujabetza maila hobetuko luketen dinamikak sustatzen. Hau ote da ba maialen ekonomia euskeratik egitea.
eta gure erakundetara itzulita zenbat lan egin dezakegun oraindik taldetasuna indartzeko, gardentasun, berdintasun eta elkartasun mekanismoak finduz. Eta zenbat lan dugun egiteke oraindik erakunde ez patriarkalak bilakatzeko bidean, edo gure eragin ekologikoa murrizteko bidean. Hainbeste dira landu ditzakegun esparruak. Ekonomia sozialarena beraz, lanerako agenda bat ere izan liteke. Beste puntu bat, euskalgintzako eragileen asteroko gai ordenean sartzeko. Eta praktika konkretu batzuetatik ateratako irakaspen sorta bat ere bada ekonomia sozialarena. Baita hanka sartze bildumatxo bat eta berrikaspen saio multzo bat ere. Gaur dugu aukera bikaina, agendak eta praktika horiek partekatu eta etorkizunera begira konspiratzen hasteko. Ongi etorriak izan zaitezte ba, konspirazio kolektibo saio honetara. Rock'n'rollak ez du dirurik emanen, baina inon baino alaiagoa izanen ahal da. Eskerrik asko. Mi esker denoi, hemen izateagatik, mi esker ere gaurko jardunaldia antolatu ez zuten gezki ikertegiari, kontseiluari, UEuri, eta baita ere Katakrak kooperatibari, beraien egoitzan gaudelako eta paregabeko tokia daukagulako Iruñean horrelako gauzak egiteko. Zure buru ez dezunez aurkeztuko zaitut. Eskerrik asko, gero aurkeztuko zaitut nik zu. Eneko Etxezarreta, gezki ikertegiko kidea, EHUko ikertegia, eta, ekonomia sozial eraldatzaile kooperatibismoaren munduan, Kofabrika proiektuan adibidez, elkarlanean gabiltza, eta hortik ere bide asko gurutzatzen ari dira azken aldian, eta uste diskurtsoan ere gauzatzutan bat egingo degula. Bellatira zuegi, Talaioz kooperatibako kidea, software librea talako gauzetan inork ez daki oso ondo zeiten duen, baina gero, olatuko sareko bultzatzaile, antolatzaile, sustatzaile, eta pixkat ekonomia sozial eraldatzailearen proposamena, praktika, azken aldian dauden sare ezberdinetako sustatzaile eta aurpegi ezagunenetako bat, ezta? Ez dakit asmo duten orkestera. Eta, sin más. Jarraituko dugu. Gaina denbora pixka gehiago utzi diazu, así que perfecto zen. Gaurko gaia zabala da eta nondik heldu ere ez nekinez ere bere garaian proposatu nien guk erabiltzen dugun hirugarren olatuaren ideia baina azalduko detena sartzea gaurko jardunaldian eta Kofabrikako formazioetan oso gainetik baino azaltzen dugun ideiatxo bat onera ekartzea eta erabiltzea alde batetik pixka provokazio bezala, baina beste alde batetik ere hipotesi sortzaile bezala. Eta hipotesi sortzailea zein da? Euskalgintza kooperatibizatu egin behar degula. Parte batean badago kooperatibizatuta, baina ez osorik, eta esango nuke daukan arazo handienetakoa hipotesi horrek dela Euskalgintzak ez duela bere burua kooperatibismoaren parte ikusten. Naizta, juridikoki askotan erabili forma kooperatiboa bere eginkizunetarako. Eta provokazioa pixkat ere irudionekin ekarri nahi izan dut, uste detelako eta gaurko hitzaldiarekin edo nire partearekin lotuta, uste detelako kooperatibismoa, ekonomia soziala eta euskalgintzaren arteko hasierako bultzada oso interesgarri bat izan zen, oso sortzailea, esango nuke 60 eta 70 hamarkadako euskal iraultza kulturalarekin oso lotua izan zena,
Baina iruditzen zait, Oteizaren apostoluak bidearen albo batean gelditu ziren bezala, hipotesi sortzaile hori, hau da, euskalgintza kooperatibismoarekin askoz lotuago izan barko lukela, parte izan barko lukela, eta horrek askoz indar gehiago eman barko liokela, bidertzean gelditu zela. Hola, zona, hasierako aipamen bezala, saiatuko naiz pixka kontestualizatzen. Gainera katakraken gaudenez, eta aurreko ostiralean UEUren ikastaro hauen aurkezpenean ekaitxapartegi oso modu iradokitzailean egin zuenez, ni ere saiatuko naiz ekartzen azalduko eten ataltxo bakoitzerako liburu bat, edo liburu proposamenen bat. Ez dena Jose Azurmendirena, gustura ingo nuke, oso zalean naizelako, baina pixkat heterodoxoagoa izango da alde horretatik. Hasiko naiz, egin ez, kosketan demekin, ez zute irakurri, oso jende gutxik irakurri dula suposatzen dut, baina irakurri beharreko liburua da, iruditzen zaitelako, jasotzen ditula, bere modu berezi eta heterodoxoan ere, 70. hamarkadan nolabaiteko euskalgintzaren loraldi hori emateko oinarri izan ziren hainbat ideia, batez ere euskal berpizkunde kulturalarekin oso lotua daudenak, 50. hamarkadatik hasi eta 60. hamarkadan indartu zena, eta 60. hamarkadenean nolabait gauzatze materiala edo izan zuena. Naiz aditu bat gai honetan, naiz irakurle soil bat. Baina, bai ekarri nahi dut ideia hau iruditzen zaitelako guk gaur egun olatukopetik edo ekonomia sozial eraldatzaileetik egiten dugun jardunean oso iradokitzailea dela. Eta zergatik, iruditzen zaitelako gaur egun ere, eta ziurtasun gabeko mundu arraro eta apokaliptiko honetan, uste dut behar ditugula errelato propio batzuk, eta errelato horiek gu sortu beharko ditugu, emekoitzek aipatu duen bezala. Hala ere, hori, naizta izena eman zuenetenean, tituluan bakarrik jartzen zuen hori ez, 3. olatua eta 70. Hamarkadako iraultza kulturala eta bar, hori erabiliko eta aitzakia bezala. Beste hainbat gauza aipatzeko. Ez detelako nolabaiteko errepaso historiko bat egingo, naizelako horretan aditua, esan dut, irakurlea bai, baino aditua ez, baino, balio digule, uste dut. Esan dut, zergatik Oteizaren apostolu horiek irudi horretan, iruditzen zaitelako bukatu gabeko ibilbide batean edo lan batean aurrean gaudela. Eta da, euskalgintzaren kooperatibizazioa, nik kooperatibizazioa edo kooperatibismora jotzen dut asko ekonomia sozialaz aritu baino, iruditzen zaitelako Euskal Herrian bereziki kooperatibismoa dela nolabait ekonomia sozialaren bultzatzaile nagusia, eta jasotzen duelako ere ideia bat oso garrantzitsua, eta da lana bera eta lanaren burujabetza jartzen duela praktika sozioekonomikoaren erdigunean. Enegoitzak aipatu du, gaur egun nola pasagean, kapitala eta bizitzaren arteko talka horretara, baino ekonomia sozialean eta kooperatibismoa bereziki oso ondo jasotzen du kapitala eta lanaren arteko talka historiko hori neurri batean ebazten du, gainera talka hori, praktika konkretuak eta forma juridikoak ematen dizkio talka horretan lanaren alde egiten dugunei, eta nik uste ideia hori ere berreskuratu beharra dago. Hori, enaiz historian gelituko baino zergatik, esan dut ere, nire ustez nolabait proiektua edo euskalgintza kooperatibizatzearen proiektu hori bidertzean gelditua dela. Seguraski, 60. eta 70. hamarkadako nolabait euskalgintzaren eta euskal kulturaren loraldi horrek eman zituen hainbat eta hainbat erantzun juridiko, hau da, tresna juridiko edo enpresa edo elkarte sortzearen bide horretan oso oparoa izan zena, oso azkar eman zen ere instituzionalizazio prozesu bat, beharrezkoa, hau da, edozein momentuan herrigintzatik edo aktivismotik zerbait martxan jartzen
jartzen dezunean, berehala topatzen zera, hori juridikoki egonkortu, baliabideak ere sortu, eta hoiei nolabait etorkizuneko bide bat ematearen beharra, ez? Berehala agertzen da, horrek erantzun ezberdina behar izaten ditu, enpresa sortu beharko dugu, edo legeak aldatu beharko ditugu, ez? Behar dugun hori lortzeko, iruditzen zaitena da, prozesu horretan ere, 70. hamarkadan instituzionalizazio prozesu hori oso azkar eman zela, eta hiru eremuetan emateko aukera sortu zela, ez? Bat izango litzake publiko-administratiboa, ez? Baina oso momentu horretan ere gertatzen ari zen egonkortze autonomistaren baitan, ez? Gaur egun ja 78ko erregimena deituko genukena, hau da, hor nolabait sortutako proiektuak, ez? Bai euskararen alde, euskal kulturaren alde egin barrekoa, baina zera, ez? Nolabait ikuspegi horretatik, ez? Administratibo publikotik instituzionalizatu eta egonkortu nahi zutenak, nolabait marko hori onartu behar izan zuten. Autonomista, 78. erregimenarena eta Estatu Espainiarrekoa, kasu horretan. Nolabait ere, iparraldeko hainbat ekimen beste alde batean utziz, naizta gero proiektu batzuk saiatu diren eta batzuk lortu duten, mugaren bi aldetan ere egonkortzen. Beste bide bat izan zen merkatuarena. Merkatuan nolabait homologatzearen, hau da, proiektu batzuk egin ditu, proiektu sozioekonomikoa dira, proiektu sozioekonomiko horiek bideragarritasuna behar dute, orduan hori merkatuaren bidez egingo dugu. Eta merkatuaren bidez egite horretan, formula juridiko ezberdinekin, baino estrategia merkantilistak erabiliz, ez? Eta nolabait, beraien burua ere, merkatu logika horietan kokatuz, eta merkatuaz ari ganean gaina, ez Enekoitzek aipatu duen merkatu sozialaren ibilbide horretan, baizik eta merkatu kapitalistaren ibilbidean. Hirugarren bide bat ere egonda eta badago, eta hirugarren bide hori zen autoeraketarena eta nolabait autonomia kooperatiboarena, hau da, ekonomia sozialeko egituretan parte hartu eta horiek indartuz sistema propio bat edo sortzerena. Esango nuke gutxien landutakoa izan dela. Horregatik bide bazterraren ideia. Iruditzen zaitelako instituzionalizazio momentu horretan, beste bide bat bazegoela eta momentuko behar zirkunstantziengatik ezela behar bezala landu edo garatu. Horrek zer ekartzen du beste bideak indartu direla, nire ustez, gehien. Eta gainera, neoliberalismoaren etorrerarekin, eta azkenean ere, 78ko erregimena ez da bakarrik zera bat, Estatu Espainiarraren proiektu politiko zentralizatzaile bat, naizta bere irudi deszentralizatzaile hori izan, ere bada liberalismoaren proiektu bat, hau da, ekonomia merkantilizatu eta proiektu sozial eta komunitarioak merkantilizatzearen bidea egin duen zera bat, erregimen bat. Erregimen horretan, gainera, pixkanaka bide publiko administratiboak indarra galtzen joan du, eta bide merkantilak, merkantilizazioarenak edo merkatuan homologatzearen bidea eta tokia irabazi du, ez? Naizta gero, egon dien, beste administrazio publikorako zera batzuk, baina nolabait ere beti bilatu da, nolabait dikotomia hori reforzatzea, ez? Edo publikoa zea, edo pribatua zea, ez? Eta hori, badakigu beste eremu askotan, ze kalte ekartzen digun, Euskal Herrian bereziki badaukagunean arlo komunitarioaren esperientzia, praktika eta tamalez gutxi instituzionalizazio eredu bat. Esan dakoa, bidean gelditutako bide horretan, zergatik gertatu ote den horrek, horrek ematen du, nire ustez ikerketarako, ez? Bide horretan zergatik hirugarren bide hori ez, hau da, berez ekonomia sozialekoak diren forma juridikoa zergatik ez duten ekonomia sozialeko sistema propio bat sortu, netzak galdera interesgarria da, zen ez da gertatu, orduan zergatik ez da gertatu. Egon dira praktika, noski, ikastolen elkartea bera da praktika bat, ekonomia soziala bera trinkotzearena.
Baina, zergatik ez da ekonomia sozialeko euskalgintza bere osotasuna esatea ere eztabaida askorako ematen du, baina zergatik ez da bere osotasunean ekonomia sozialeko parte sentitzen sistemikoki. Bueno, nik uste hor galdera batzuk egin barko genituzke eta hori landu. Ez dut gaur erantzunik eman nahi, baina euskalgintza ekonomia soziala da? Hemen atera dire, baietz, erabiltzen dien formula juridikoak ekonomia sozialekoa direlako gehiengo batea, baina pixka terrorago joango bagina, galdera honi erantzuteko, nik ekonomia soziala definitzerako orduan, edo nik beti kooperatibismoaren historiatik egiten dut hau gehiago, baina nik bi kontu edo bi galdera jarriko nituzke erdigunean, eta bada ekonomia soziala definitzeko edo den sistema bat ekonomia soziala den definitzeko bi galdera erantzun beharko lituzke, bat zer eta bestean nola, bat zeri erantzuten dion eta bestean nola egiten duen, zera hori erantzuteko. Hor, zer galdetzen dugunean ekonomia sozialak orokorrean bere burua definitzen duenean beharrei erantzuteari definitzen dio, komunitateak ditun beharrei erantzuteko dago ekonomia soziala, orduan horri erantzun beharko lioke, zer egiterako orduan beti galdera horri erantzun beharko lioke, galderari erantzuna baldin bada gehiago saltzeko, baina ekonomia soziala den ere dudan jarri ezakegu, ez da juridikoki izan. Hor dago juridikoa eta benetan politikoa denaren arteko zehatako bat, diferentzietako bat. Eta bestea nola, eta ekonomia sozialak beti herrigintzatik edo komunitatetik antolatuta izan behar du, eta demokratikoa izan beharko du, baina komunitateak hori eskatzen dulako, komunitatea herritarrek sortutako elementu, antolaketa elementuetatik eraiki behar delako. Orduan, gainera, esango bete, mundu mailan orokorrean ekonomia soziala ere apuntetxo txiki da, baina ekonomia soziala unibertsalki zabaldua dagoen zerbait da. Munduko edozein tokietan aurkitzen dira kooperatibak edo ekonomia sozialeko erakundeak. Hau ez da zabalpen estrategia izugarri handi bat eta oso ondo operatua egon delako. Hau da, oinarrizko beharretatik ateratzen den antolaketa sozioekonomikoa delako, bai kooperatibismoa eta bai ekonomia sozialeko beste hainbat erakunde. Eta hau batez ere, eta historia pixka bat hartuta, dator bereziki kapitalismoak edo merkantilismoak edo gaur egun neoliberalismoak komunitateak deusezten dituen tokietan ekonomia sozialeko praktikak agertzen hasten dira. Latinoamerikara bagoaz, azken 30 urtetan neoliberalismoak praktika komunitarioak deuseztu dituen tokietan ekonomia sozialeko praktika berriak agertu dira. Batzuk kooperatiboak, besteak MST, besteak ekonomia popularra deitzen diotena, nolabait juridikoki garatuakoa. Baina historian hartuta ere, industrializazio prozesua gertatu diren toki guztietan kooperatibismoa sortu da. Zergatik, industrializazioa berak komunitateak deusezten zituelako. Hipotesi horretatik guk egiten dugu gure zeatan, formazio kooperatiboetan, errelato bat esanez Euskal Herrian kooperatibismoak 5 olatu izan dituela. Lehenengo izango litzake industrializazioaren ondorengo olatu kooperatiboa ez ezagunena, segurazki. Zen Euskal Herrian 700 kooperatiba inguru egon ziren gerra zibilaren aurretik eta inork ez daki hori, edo oso gutxi ezagutzen da, Alfa ezagutzen da gehienez, Labe Garaietako kontsumo kooperatiba, horrelako esperientzia batzuk ezagutzen dira, baina 700 arte, ze praktika mordo, eta ez ezagun dauzkagu, ez? Bigarren olatu kooperatiboa ezagunena agian, Arizmendiarretaren ibilbidearekin azaltzen dena, baina Arrasateko kooperatiben inguruko langile guztiek sortutako Euskal Herriko hainbat puntuetan, askotan kontatzen dena Euskal kooperatibismoaren abia puntu bezala, eta hori ere ez da ona,
Bai da indartsua, baina ez da ona horrela kontatzea, zen Euskal Herriko kooperatibismoak historia luzeagoa dauka eta gainera anitzagoa da. Orduan, baliorik hendigu gabe zen oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian Arrasateko esperientzia kooperatiba, baina hori kokatzen dugu bigarren olatu bezala. Laugarrena kokatzen dugu iparraldean, Ipar Euskal Herrian, uste dugulako badaukala garrantzia handia, Ipar Euskal Herrian bertako burujabetza eta egunerokoan pisu handia daukan mugimendua izan delako, eta gaur egun laborantza ganbararen nolabaiteko aria eramateko gaitasunagatik izugarrizko garrantzia dauka, eta gainera lotu da Frantziako lege kooperatiboaren aldaketarekin eman diona izugarrizko inpultsoa gaur egun proiektu kooperatibo pila lortzeko. Eta bosgarrena da kontatzen duguna gaur egun egiten nahi gana, batez ere 2008ko krisiaren ondotik sortutako olatu kooperatiba, nun bi hildo berezikin nazten dien, bat igual kontsumo kooperatibekin edo, eta hor sartu daitezke Goiener, Izarkom, gure herrietan Labore edo Ereindajan bezalako proiektuak, eta sortzen ari den ehundaka eta ehundaka kooperatibekin. Hoien artean ere kooperatiba Talaios edo Katakrak kooperatiba bera. Hori gertatzen ari da, eta normalean gertatzen ari diren gauzak, bai, horregatik, lasei. Bakit utzietela, hola, tentsio pixka bat utzietela, baina, esplikazioaren parte zen. Eta bosgarren horretan, normalean ez da kontatzen gertatzen ari delako, ez? Eta gertatzen ari dena gutxiago kontatzen da. Orduan, hor badago lan bat egiteko. Eta hirugarrena, saltatu etena. Hirugarrena izango litzake Euskalgintzaren olatu kooperatiboa, deitzen deguna. Batez ere, 70. hamarkadan kokatzen dena, igual praktika sozioekonomikoa batez ere hor gertatzen dielako, baino aurretik datorren Euskal kultur iraultzarekin lotzen detena nik behintzat, eta gaurko hipotesirako horrela egingo dut. Hor badago, demostrablea den zerbait, eta da 70. hamarkadan bereziki ematen dela, Euskalgintzaren loraldi sozioekonomikoa hainbat praktikaren bitartez, eta hor sartu daitezke proiektu pila bat, gero igual pixka bat azaldukoet, baino azkenean lehen esan detenarekin lotuta zer eta nola, galdere erantzunez, eta ekonomia soziala, Euskalgintza ekonomia sozialaren parte izan beharko litzaken galderarien erantzunez. Zertarako sortzen da olatu kooperatibo, hau ez, hirugarren olatu, Euskalgintzarekin lotutako hirugarren olatu hau, euskeraz bizializateko. Hau da, zer hori oso argia da kasu horretan. Ez da rock and rollarekin aberasteko, ez? Baizik eta euskaraz bizializateko. Eta nola sortzen da? Autoeraketaren bitartez. Autoeraketa praktika anitz eta oso zabalaren bitartez. Horrez dago igual, kooperatibismoa nolabait elementu zentral bezala, hor gehiago da autoratu gaitezen. Nola? Ikusiko dugu. Elkarteak sortuko ditugu, kasuren batean kooperatibaren bat sortuko dugu, elkarte horiek ero ez daki zer bihurtuko dira, kontua da, egiturak sortzea, egitura sozioekonomikoa sortzea, zer horri erantzun alizateko. Eta zer hori da, euskaraz bizializatea, baina nola horretan ere, ekonomia sozialan dauden hainbat aldagai kontuan izaten dira, herritarren kontrola, proiektu sozioekonomiko horietan, helburua kapitalaren aurretik jartzea, lurraldetasuna, lurraldean kokatua izatea eta lurraldeari ekarpen bat egitea, interkooperazioa, hau da, proiektuaren arteko elkarlana ere hor kokatzen da. Liburuetara aipamen txiki bat eginez, niretzat hor batez ere komunitatearekin eta komunitatearen beharrekin lotura egiteko horretan bi liburu aipatuko ditut, bat Jose Azurmendiren El hombre kooperatibo, hor nolabait sistematizatzen duelako, kooperatibismoak ze lotura daukan zerarekin, komunitatearen beharrekin, eta behar horiek asetzeko zergatik sortu behar den enpresa, baina beste modu bateko enpresa. Hori da, bere tesi doktoralaren lanketa eta liburu batean dago El hombre kooperatibo. Eta bestea, Thompsonen ohitura komunean, oso interesgarria, Thompson hau historialari marxista, lanketa izugarria egin zuena, nolabait,
komunitatearen ohituren deusesteak geroko kapitalismoan eta geroko langileen erantzunean eukiko zuen zeari buruz, garrantziari buruz. Eta hor garrantzia handia emate dio langile jendexeak dauzkan instituzio komunak horrek deusesteak sortzen duen galera, eta ze garrantzitsua izan den kapitalismo merkantilarentzat hori deusestea. Eta azkenean euskeraz bizitzea edo euskeraz gure harremanak izatea harreman komunitarioen tresna garrantzitsua da. Eta noski hori deusestea ere izan da kapitalismo merkantilaren bideetako bat. Komunitatea ezin bada bere tresnekin eraiki, askoz irisgarriagoa da helburu merkantilentzako. Eta hori gertatu da historian. Orduan bi liburu horiek kokatzea. Eta hirugarren olatu hau, hirugarren olatu hau, eta ja honekin bukatzen dut, kokatzea 70. hamarkadako iraultza kultural horrekin. Liburu bat aipatuko zen, liburu horretan oinarritzen den nik hipotesia, eta da Elisabet Ansaren Mayo del 68 Basko, Pamielak argitaratutakoa, eta hor, nolabait, izugarrizko garrantzia ematen dio, ere momentuan sortutako Ezdokamairu, Oteizari, Laboari, Hartzeri, guzti hau sortu zuten mugimendu iraultzaile kultural horri. Garrantzia ematen dio, bat, mundu mailako pentsamendu artistiko aurreratuena jartzen duelako komunitatearen eta herrigintzaren bitartekari edo lanabez bezala. Eta bide horretatik identitatea ere, identitate kulturalari garrantzia handia ematen dio, baina zergatik komunitate bat sortzeko asmoa duelako. Eta hori aipatzen da komunitatea sortzearen garrantzia artea vanguardistaren bitartez. Horrek izugarrizko inpaktua izan zuen erostez euskal gizartean. Eta inpaktu horretatik sortu zen gero gaur egun hainbeste garrantzia ematen diogun garai bat, esaten duguna, garai batean jendea askoz gehiago engaiatzen zen proiektuekin, jendea askoz motibatua zegoen, ez da kasualitatea, iraultza kultural baten ondorioz gertatutako pentsamendu aldaketa bat ere gertatu zelako. Eta horrek ekarri zuen autoeraketarako izugarrizko inpultsoa. Eta hori aztertu beharko litzake, ez dago aztertua. Eta Elisabet Ansak bere liburuan botatzen ditu olako printza batzuk oso interesgarriak, Oteizatik abiatuta batez ere, baina nire ustez ikertzeko gauza zen gaur egun atzerakadan dagoen zerbait da, autoeraketaren inpultsoa. Hemen gaudenak igualez, beste proiektu, herrigintzako proiektuetan eta parte hartzen degulako, baina inpultso hori beharrezkoa da. Izugarrizko erronka dauzkagu, gizarte bezala, bai euskalgintzatik, baina bai herritar bezala ere, izugarrizko erronka sozioekonomiko eta kulturala dauzkagu aurrean, eta nik uste hartu beharko genuke hirugarren olatu hau, euskalgintzaren olatu hau, ez ari buruz hitz egiteko, baizik eta gaur egunera ekarri eta 5. olatu horrekin batzeko. Eta horregatik ere, hipotesi hori, euskalgintza kooperatibizatu behar da, euskalgintza nire ustez 5. olatuan ere kokatu behar da. Ez dut esaten ez dago nik, zen badaude adibide oso interesgarria jardunaldi hau da, horren adibide, edo duela 2 urte ikastolekin egin genuna. Baina honetzat, adibide bikaina da, Araialdeako eraldaketa faktoria, nolabait, bi eremuak batzen dituelako. Euskalgintzarena eta ekonomia sozialena, baina ikuspegi eraldatzailearekin. Eta nik uste etorkizunean daukagun erronka handienetakoa da, dauzkagun erronka horiei, eta hori gurekin COVID-aren inguruan atea genuen liburu batean, nik bintzat lanketatxo txiki bat egin nun, ekonomia sozialaren erronkak zein ziren identifikatzeko, 6 agertzen ziren, hor dauzkazue, liburuaren izena da K+, zientzia eta humanitatea COVID ostean, eta animatzen zaituztet hori irakurtzera, baina erronka horiei aurre egiteko, burujabetzak eta autoreak eta praktikak martxan jarri beharko ditugu. Eta horretarako, beharrezkoa izango da, ere, iraultza kultural bat egin alizatea, gure mentalitatetan eta gure pentsamenduan berriro, abangoardia hori eta komunitatea sortze hori egunerokoan egin dezakegun gauza aurreratuena bezala
ezartzeko, lanketa hori egin barko dugu. Gaur egunean zehar jarraituko dugu, hitz egiten, esandakoa hipotesia euskalgintza kooperatibizatu, edo 3. olatu hori izan zena berriro martxan jarri, eta gaur egun martxan dagoen ekonomia sozialeko olatuari gehitu. Aliantza asko egin ditzakegulako, asko daukagu elkarrekin lantzeko, eta horrela izan beharko du, edo uste dut ez dela izango. Eskerrik asko.